Egunero behar ditugu aulkiak. Erabiltzen ditugu aulkiak. Aulkiak baliatzen ditugu lanean. Aulkiak ikasteko, aulkiak jolasteko. Aulkiak ematen digu pentsatzeko behar dugun oinarria. Aulkiak ematen digu tabernan politikaz eztabaidatzeko erosotasuna. Edo aulkiak ematen amamaren kontuak entzuteko berotasuna. Zertarako balio dute aulki bakarti eta hutsek? Zertarako balio dute museo eta liburutegietako hautsez beteriko aulkiek? Pertsonok egiten ditugu aulkiak erabilgarri. Eta gutako pertsona bakoitzak aulki ugari eduki ditzake, baina aulki batzuk gu baino ez. Bidean denetarik aulki dezakegu. Aulki handi zein txikiak, aulki zahatitu zein modernoagoak, aulki ederrak zein ederragoak. Ez ditugu aulki berdin bi aulkituko, baina guztiak dira baliozko. Aulkiak elkarbanatu eta trukatu ditzakegu. Beste aulki batzuetan ere jar gaitezke. Baina guk gure aulkietatik begiratu gura dio munduari. Eta hori da, hain zuzen ere, udal agintariei eskatzen dioguna. Besaulki erosoetatik altxatu eta ezer daitezela gure aulkietan. Herritarrak euskal aulkietan ezertzeko lan gehiago egin dezatela. Eta udal erakundeetan gure aulkiei dagokien lekua eman diez egitera. Gu, bitartean, aulkietatik altxatuko gara, aulki gainean zutik jartzeko. Arra. Eta igatu arte, erabiliko dugu aulkia. Apurtzen denean, konponduko duen jende ziguratuta. Eta jolas egingo dugu gure aulkiarekin, gure hizkuntzarekin, euskararekin, elkarrekin. 75 egun Euskal Herrian euskara.